Dida korrika, aide korrika, behon deigula. Atajatzetik Bilbora. Bagara zorgin baten letan bagara Bazen Euskal Herria! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Korrika! Nola? Korrika! Bueno, Euskal Herria, Gabon! Zer moduz gaude? Nola gaude? Hombre, ja, biltzen hasiak gara hemen txatean. Ez izan beldurrik, txatean idazteko, izan Twitchen, izan YouTubeen gainera, soilik behartu zuen Gmaileko kontua. Arpidetu eta minutu baten ostean idatzi halko duzue, ze bai. Oso garrantzitsua da parte hartzea idaztea, zuek jartzen duzue hor saltxa, baina lehenago zer egingo dugu abisatu leku guztietan, zuzenean gaudela. Eta nola ez? Gure
zuzenekoan gaudela bisatzeko, gure tresna mugikorra badut hortikan baitua, ze txikiz gertatu zait izan dugu dramita. Dramita Instagramekin. Ez dut, bueno, lortu dut kontua da, claro, jartzen zela nire ordenagailukoa eta ez zuen enkajatzen tamainan vertikalarekin. Orduan, hori beste egun baterako utziko dugu. Egingo dugu storiesa, jendea abisatzeko, zuek zuen lagunak abisatu, abisatu. Begira, badago Arkakuso, komentatzen, korrika, ze gainera gaur pasatu da Euskal Herriko hiriburutik! Ui ba, begira, mugikorra, jauzi da. Emozionatu da egin duela, balkonin. Egin du mugikorring. Bueno, guazen, a ver. Nahi dugu stories. Kaixo kuadrilla, bueno, zuzenean gaude, mentxe, zuzenean zuen esperoan. Venga, sartu eta guazen komentatzera gaur korrika Iruñetik pasa dela, Iruñ herri osoa zerkatu duela, eta orain Lizarraruntz doala. Bega, sartu! Así que espero dut, denon artean hemen egitea kuadrilla komentatza, begira, ja zaudete batzuk txatean estainu kaixo aspaldiko! Gorka eta Trikuxabi. Bueno, horko baten bat, akaso gutxi barru ikusteko aukera izango dugu? Edo, pentsatu baino urbildu, pentsatu baino urbilago egongo ote da? A ver, lehenengo, gauzak. Claro, Arkakuso, beti bezala, pues bere etxeko punk filosofiarekin, hau da, oso filosofia etxeko, pues ez dut prestatu esteka partekatzeko. Oso ongi, txalo, Arkakuso. Eta badut pertsona bat zain. Zure zain... Bueno, ezakit, ari naiz asmatzen. Ikusten duzen bezala, niri ez zait egokituko korrikako abestia prestatzea eta eskerrak, Zer estela jarriko nizueke, pom, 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 pixka bat, pom, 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 pom. Alemaniako elektronika geratuko zen, txiki. Eta txiki geratuko naiz ni ere gutxi barru. A ber, non partekatu dut? Hementxe, venga. A ber. Venga, kopiatu, zergatik ez zara kopiatzen. Benetan, Pazientzia berdena eta nik ez dudana gaur. Bide batez. Ez dizuet komentatu, baina Maika telebistan egon naizela korrika komentatzen. Atzo komentatu genuen. Joan behar nintzela Bilbora, Iruñetik nola pasatzen zen komentatzera. Logikarik du? Bueno. Bakoitzak topatuko dio logika. Nik asko ez dio topatzen, baina oso gustora. Esan behar dut oso gustora egon naizela. Venga, sartu, jarriko dut, sartu. Eta... listo, venga. Ya está, partekatuta, etxeko lanak eginda, orain. Zein da, errasti? Zu handia zara, bai oso handia. Eta bihotzez, handi, are handiagoa. Eta Monik gaur ez dut. Bueno, emango diogu paso. Gaur ez nago bakarrik esan nuen. Ja, hemendik aurrera uste dut egun guztietan. Ez naizela bakarrik egongo etorriko direla eduki sortzaileak, aktoreren bat, bikoizleren bat. Eta bueno, gaur gurekin daukagu. Nondikan zuzenean ezakit. Ilargitik, Merkuriotik, Uranotik, esango digu. Nondik?
Triku Xabi! Gabon! Nola nahi duzu deitzea hemen, kuadrilla honetan, Xabi, Triku Xabi? Bueno, Xabi, mila esker, ona gure txoko honetara etortzagatik, niretzat super plazerra da zu hemen izatea, ze bueno, Triku Xabi, eski ez dakit zergatik deitzen dizudan hemen Triku Xabi, Xabi nire laguna izateaz gain, eduki sortzaile ere bada, eta de hecho, eduki sorkuntzatik ezagutzen dugu elkar. Triku Xabi ditza pixkat, gurasoek bronka botatzeko esaten dutena, ez? Izen eta bizenekin. Baina, Xabirekin ondo. Eta bai, egia, gainera historia kuriosoa da, ez? Desvirtualizatu ginean Londresen of all places. Begira mundu handia dela, eta Euskal Herria handia dela, eta Londresen desvirtualizatu ginen. Literal. Eta ordutik ja, match totala, eta hementxe gaude. Bueno, Xabi, zu Iruñan ez zaude, Iruñerrian ez zaude. Ez. Orduan, ez ara enteratu. Zertaz? Iruñe herritik gertu ibili naiz gaur. Gaur, jarriko naiz, Bai. hurbilduko naiz. Gaur, korrika, ze hemen etorri gara korrika komentatzera. Korrika pasatu da Euskal Herriko hiriburutik. Barainaindik pasada, Barainaindikan ere, baina pasatu da Iruñetik. Eta ez mesedez, Iruñetik. Eta irudi apartak utzi dizkigu, baina nola ez, Iruñetik pasatu ahal izateko, pasatu da nondik? Iruñerritik, tartean, Barainain. Eta ikusiko ditugu gaurkoan, irudi batzuk, que de hecho, claro, esan dizuet, bueno, nago oso aktiba. Hasiko gara, TikToken, zuri lehen abisatu dizut, TikToken ez didala uzten zuzeneko emisioko irudiak ikusta, orduan. Lehenengo egingo duguna da, konektatu zuzenekoarekin, daukat jarrita momentu batean. Markatu, eske. Ari dizute bombazo bat kontatzen ala zer. Horrelako zerbait izango da. Ez da izango hemen argia gaizki konfiguratu detela ja nera malako bere biligabe 3 urte. Gero hitz egingo dugu, pixkatxo bat. Baina, bueno, lehenengo konektatuko dugu zuzenean korrikarekin, non dagoen jakiteko, A ver. eta badugu Herriezutik Lizarrarako bidean, Lizarrara iristear, eta hortxe daukagu Lizarra ikastolako langileak. 834 kilometro dagoeneko hortxe dugu irudia, ja arroxaz zenbat zeharkatu duen, eta badirudi ezetz, baina kriston bidea, egin duena. Bai, pila bat, oraindik geratzen dira kurba hortik, baina jo, ez da oso ondia. Eta bihar nik korrikatuko dut, ordu bat terditan. Eta izango dut mezu oso... Horreko gara denok, aplikaziora ikusteko nundikoa. Hori da, zuzenekora, ordu bat terditan. Momentu honetan, posible dudan ikustea, badoa 22 minutuko atzerapenarekin. Duela 5 minutu, 30 minutuko atzerapenarekin, osea, sartu diote hor zapatilla. Bai, Lizarra eskolako langileak, ez? Bueno, justo Lizarrako ikastolako langileak ez asko. Baina nik uste dut etxauritik sarbil ingurua bai. Gabon, Magi! Gabon. Baina, bueno, niri izugarria iruditzen zaidana, da zenbat jende ikusten ari den aurtengo korrikan, behintzat orain arte ikusi dugunan, eta atzo egon zela Nafarroako hegoaldean, wow! Irudi horiek? Osea, impresionante, zenbat jende, nik esango nuke aspaldi ez genuela ikusten horrelako jendetza. Aspaldi ez, inoiz ez dugula ikusi hainbesteko jendetza
Nafarroako hegoaldean. Bueno, Nafarroako edo zein Nafarroako, txokotan. Vale, ba, bueltatuko gara, horrela egiten dut TikTokerako konexioa, eta Ba, kontatuko dizut gauzatxo bat, sekretutxo bat. zuzenikoa hainbat saretan aldi berean. Bai, eta Yo nunca he visto, niretzat. eta Instagramen ezin dudalako. Osea, ezin dudalako konfigurazioa aldetik. Ez dauka aplikazio propioa orduan, klaro, sartzen baldin badut hemen OBS-en, nire konfigurazioa da Twitchen eta YouTubeen emateko, hau da horizontalean, eta TikTok, Instagram da gehiago vertikalean, zuzenekoena. Orduan, pues, pixkat kakota. Bale, korrika Nafarroan dago. Oso ongi, pues bai. Arkakuso, bai. A ber. Bueno, eta sekretutxoa da, egin dudana da, agertuko gara zu eta biok, eta behan, non dagoen, momentu horretan... Ez da guaia. Bai, ze behintzat ez badigu uzten, bale, ari naiz begiratzen mapa, eta Lizarrara geratzen da tartea, oraindikan, baina, bueno, oie, badoa hor, 24, kasi 20... dago aurre ikusita. Ui, geratu zait, blokeatuta geratu zait. Ai, txoin, ya está. Orain, vale. Ahí va, eta... Begiratuko detela noiz dago aurre ikusita korrika Lizarrara iristea. Claro, eske, gauza garrantzitsu bat. Oso ongi, Xabi, ekarri duzulako, ze begira. Bada, seguro... 9:20 Lizarran sartuko da. Seguro, ze ordutan? 9:20. 9:20. Gu ja berez bukatuta egongo gara, eta gainera atzerapenarekin, 20 minututako atzerapenarekin egonda. Baina, bueno, gauza garrantzitsu bat, ekipo. Seguro, zuen mobiletan baduzuela aplikazio bat deitzen dela App Store, aplikazioak deskargatzekoa. Hor, jartzen duzue, korrika! Eta hor, deskargatu. Eta izango duzue logo hau duena, korrika app ofiziala. Erresa aurkitzen da, jartzen du korrika app ofiziala. Bai, eta izango Zalantza duzue, bikain badago. hor, aukera duzue, pues, bideoa zuzenean ikusteko. Gau, momentu honetan ez, gaur 8:00-tatik, osea, asteburuan 8:00-tatik 9:00-etara, eta aste tartez 7:00-tatik 8:00-etara, denok Arkakusoren kanalera. Garrantzitsua. Kaixo txatean zaudetenok! A ber, eta ere hemen daukagu berriak, albisteak, kronikak, eta egiten baldin bazarete laguntzaileak, aukera izango duzu ere eskaintza ezberdinak jasotzeko. Eta baita jakinarazpenak aktibatzeko. Horretaz gain, gaur ni 11 telebistan egon naizela probestuta, zenik ja egin dut, nik bihar, ordu bat aterdietan, ez bazarete enteratu, korrika egingo dut, nire lankideekin, Altsasura iritsi baino pixka bat lehenago, lekuko eramaterikote du da, pues, osala, osea, izango zen kriston ohorea, eta nik ja erreserbatu dut 11 telebistaren webgunean nire kilometroaren bideoa. Horrela, izateko, igotzen dutuenean, nire emailean. Ze, klaro... Aurrera daukazun lekuko eramateko pixkat Euskal Eduki sortzaileen representazio pixkat egoteko, Izango dut, egin dut karteltxo bat. Bueno, egin ditut 3. Primizia. Primizia. Eta, klaro, atzo, txatean Maik esaten dut zelan gaur goizean, atzo oso urduri zeunden. Ba, esnatu naiz ikusteko goizeko 5:20 gutxitan, ikusteko baraina indikan nola pasatzen zen. Baina korritea eta. Ez, klaro, 9:00 joan behar nintzen Bilbora. Ja, bai. Orduan, pues hori, gero saioa programa super ongi, egon naiz super gustora. Osea, gozatu dut pilo bat, baina mesedez urrengorako 11 telebista
saioa izatea bertatik. Zorrela aukera izan dezaket ere egunean zehar korrika egiteko. Baina tira, ez naizela kexatuko, bihar korrika eginen dudala eta Arantzatxoa hor kenduko dudala. Zer gehiago? Xabi, zuk ezakizu eta agian txatean zaudetenok, kaixo ere TikToken zabiltzatenok, badaude nire bi amets. Baditut bi amets. Zuk bat, nik bi. Nirea da oraindikan ez da egituratu, baina... Bai, nirea oso egituratu da, bueno, testinguruan ere semea ametxetan. Eta, bat da, datorren korrikan egotea furgonetatik animatzen, oso arkakuso rola, hori. Iruñerrian zehar, osea, zuek badakizu ez zer den hori. Osea, itzela litzateke. Eta beste da, lekuko aramatea Iruñean. En plan, rollo aldezar erdigunean, baina hori da nahiko imposible. Baina, orduan, hemendikan, aekari, esan behar diozu, aurreko urtean, arkakuso, Iruñerrian. Venga, zurea da kamera. Gira, duela gutxi justu atera naiz AEKaren aldizkarian, así que hemendik eskakizuna, jakin izan manu, aldizkarian bertan esango nuke, egin behar da eskakizuna Iruña egoteko furgonetan animatzen jendea, osea hori inolako zalantzari gabe. Iruditzen zait asko hori, oso ondo ingo zenuken rola dela, animatzearena eta batez ere oitarena, mejor batetik. Así que mendik AEKari ez da eskatzen dio dela, gomendio ematen diot, kontratatu arkakuso, paper hortan. Bueno, hementxe nago saltxeatzen, ze orain posible balmagu konektatuko dugu, ez dago korrikaren ibilbidean aurreratu dira, kazetari batekin, naiz irratiko eta naizeko kazetari batekin, saiatuko naiz pixkat konfiguratzen, bitartean joango gara ikusten zuzenekoan korrika nola dabilen, ikusten da orain zapatilla sartzen ari direla. Eta, a ber, musika... Vale. Sungrow langilea. Hemendikan esaten dute Xabi guri noizko elkarrizketa. Opa! Joder, niretzat horre bat izango da, no? A ber, bikoiz. A ver. Zakitze gertatzen ari den. Begiratu aurrera, mesedez, Xabi, begiratu aurrera. Posatu behar dut. A ber, ari naiz konfiguratzen. Izateko gero sartzen denean garazi. Denek tamainan. Vale. Vale. Izango da pixka bat horrela sortzaile. Jarri naiz sortzaile, vale? Ahorita nahi dira edozer gauza, Agertuko da, naizekoa korrikaren bideoaren gainetik, baina nire naiz atzetik, eta... A ber, hau uzten dut bikoiztea. Ez dituzten bikoiztea, busala. Aurrera begira, Xabi, aurrera begira. Bai, barkatu. Eske bi pantailekin nago eta despistatik dira. Aurrera begira, tipitapa. Tipitapa. Oie, txatean, zuek nola bizi izan duzue korrika? Non korrika egingo duzue? Zer da gehien gustatzen zaizuena korrikatik? A ber... Niko orain arte, korrikan eukieten parte hartzea handiena izan da lehiotik jendea animatzea. Bai? Ez parte hartu korrika, ez dut horrendik ez. Egia esan, nahiz oso eroso sentitzen ni korrika egiten, oso forma fisiko honean egia esan.
Bueno, Eta korrikarenak pixkat, ematen dit. Beste kirol batzu, bueno, baina korritarena palo de xente ematen. Orduan, nahiz animatu momentuz. bueno, eta orain aipatu duzu ez ametxeta gola, zure semea, agian orain aldatzen da pixkat panorama. Uf, bai. Panorama ari da aldatzen etengabe. Vale, orain, ea topatzen dudan testua, konexio, eta, listo. Nik Irakurriko dut txateko mezu bat. Bai. TikToken diote, zergatik joan zinen iparraldetik, bueno, pues, ez nuelako aukerarik izan bertan lanean jarraitzeko. Nik korrikan parte hartuko dut, algortan, ostegun 26 goizean, gozatu eta disfrutatu, osea, eski ze marabila. Twitchen idazten du Ibai TNGZ-ak, ni Bilbon korri egin nuen, pasadan edizioan nire lagunako enpartxa bateko aztelako. Kilometro batzuk erosi zituzten. Mira, tope. Kilometro batzuk, ja ez da kilometro bat, da kilometro batzuk. Que guai! Korrikarekin superatope, bai. Jo, eske ni unkitzen hau pilo bat korrikak. Osea, benetan. Pilo bat. Ez dakit zergatik, txikitatik... Osea, izan da zerbait nahiko presente izan dudana, orduan... Ez dakit horregatik izango... ote den. Bueno, banago ja bukatzen, Niri pixkat al revés, ez dut inoiz lotura hola ondirik euki korrikarekin. Izan naiz beti oso euskaltzalea, eta euskal kultura, eta horrela, baina korrikarekin berarekin ez dut ondirik euki. Eta horten da pixkat gehien jarraitzen ari naizena, hori, aurrekoan etxeaz pasatzen animan du, eta horrelako gozak bai, baina horten ari naiz pixkat gehiago jarraitzen dut eman. Eta ez duzu begiratu orain aplikazioa duzula... Noski. Ea nondik pasatzen den zure auzoan, adibidez. Begiratuko. Hombre, Asier Errasti, Idoia Diaz, Gabon. Zein herritan dago korrika, mapan ikusten dugun bezala, a ber. Mapan ikusten dugun bezala, badago... Abartzu zara bidean, badauka ja bide desente hor, baduzue mapan. Hor jartzen du, zuzenan non dagoen. Hori da, Riezun. Eta bueno, ja hementxe gaude ez bakarrik Xabi eta biok, baizik eta ere, orain, 3 gara! Gabon, Garazi, zer moduz? Kaixo, ongi entzuten hauzue? Bai, orain, aber txatean, ez baduzu ongi aditzen, esan eta moldatuko dugu. Baina printzipioz bai. Osongi, badakizu korrikak zerbait baldin badu dela, askotan seinalea galtzen dugula, konexioak egiten ditugunean, eta orduan mozadan beti galdetzen dute, ia ongi entzuten zaidan, ze inoiz ez dakizu egia da oraintxe bertan ez gaudela korrikan, Lizarrako Aitako euskaltegian gaude, egunaren amaierako lanak egiten, baina, bazpada argitu nahi nuen, zer baduzuek? Gu hemen ongi, uste dut Xabik ez duela ongi aditzen, itxaron momentutxo bat moldatuko dudala azkar eta presaka, eta bitartean, oso ongi egia esan Garazi. Nik egia da izan dudala egun pixka bat desberdina, ze Iruñetik pasatzen bazen ere, ni joan ikusi dugu utzi dituela irudi izugarriak Iruñerritik pasa denean eta gero noski Iruñean. Ordan niri, beti izan dut ez dakit, kuriositatea ea nola bizitzen den barrutik, ez? Eta zu aurte bertan zaudela kazetari bezala lehenengo egunetik kubritzen, gustatuko litzaidake gurekin partekatzea. Egia da, asko kontatu daitekela eta aldi berean batzutan gertatzen zait ez dakidala zer esan, ez? Dena da hain emozionala egun hauetan naiz eta gu lanean gauden, gu prentsa lantalde bat gara eta hainbat edabietatik 10 kideko lantaldea gara eta
bueno, gure lana egiten gaude, eta berez, kazetariak badu, ez? Nolabait pauso bat atzetik gauzak ikusi eta gero kontatzearen beharra, baina korrikan hori ezinezkoa da, noski, eta orduan oso barrutik bizi ditugu gauzak, eta niri gertatzen zait, bueno, lehenengo egunetan, bigarren korrika da, egiten dudana, eta lehenengo egunetan apur bat ez zaude estresatuta, baina bazaude tensio batean, kokatuta zarelako, dinamikara, bueno, kotxeak hartu, trukeak egin, ezakiter, korrika jarraitu, aurreratu herri batera, gero itzuli, hemen gelditu bergara bazkaltzeko. Eta, bueno, pues lehenengo egunetan bazaude olako, ez dakit, pixkat disoziatuta egongo banitz bezala, korrikan nago, baina beste zerbaitetan. Eta behin kokatzen zarela, justo kontrakoa gertatzen zain niri. Atzo adibidez, lodosa aldetik, eski, korapilo bat neukan denbora guztian ez tarrian. Tokatu zitzaidan justo gure kotxetako bat gidatzen egotea, eta orduan ikusten ari gintzen bide bazterretan zenbat jende zegoen, eta jendeak pentsatuko zuen, egon boztina jotzen, baina jendeak pentsatuko zuen serie aurpegian nuka, eta ez zen serie aurpegian, zen aguantatzen negar gura. Orduan, zaude bai kontentzio ariketa batean, eta oso polita da. Zoroa, aldi berean, baina uste dut hori dela korrika, ez? Gauza, oso zoro bat, baina oso handia aldi berean. Karo, ze hor gertatuko da gauza bat, ez? Azkenean, zuzaude hor lanean, baina ere, gero, hainbeste ordu batera kide berdinekin, abesti oso antzekoak etengabe, eta emozio hori kutsatzen da, osea, lehen Hamaika telebistan hitz egiten egon gara, ez? Eta niretzat aurten Nafarroak orain arte utzi diguna izan da Nafarroa garaiak, eta Nafarrak eta lehenengo egunetik, atera zen unetik ez, bai lekuko eramaiak badutela orea eta ardura lekukoa tarratzetik ez, eskuz esku Bilboraino iristean, baina gero pankarta atzean dagoen jende guzti horren bultzada, ez? Osea, eta iruditzen zaita aurten izan dela, orain artekoa behintzat, brutala. Nafarro hegoaldeko irudiak? Bai, esango nuke lau egunak oso potente joan direla. Imaginatzen dut ere jai egunak eta zubiak lagundu duela, eguraldi ona atera da, eta gira agure artean ere egon garaila parro batzuk botatzen, ikusten duzulako jende bat nolabait, ez? Egunero kasik zurekin bezala, osea, guk bezala, gure etxetik doan jendea badagoela, eta furgoneta eta autokarabana asko ikusten ditugula bide ertzetatik, baina bai, niretzako nabarmentzekoa da, Nafarroa garaian, jendetza bildu den, Izabakoa kristonan izan zen, jende pilo bat egon, baina konstante bat da, ni normalean, orain jai egonak izan direla 8:30 beran duenez, furgonetan nengoen, eta asko harritu nau, zenbat jende egon den. Pasadan korrikarekin alderatuta, adibidez Ultzan aldean edo Aizkoan, jende asko egon da, eta oso gaztea gainera. Bai. Igual, ez dakite Nafarroa huts eta despopulatu horren, kontrako irudia eman du. Eta kontrakoa beste zentzu askotara ez, hain justu Nafarroa erdalduna edo Nafarroa zonifikatua ez, baizik eta Nafarroa euskalduna ikusi dugula lau egun hauetan. Eta bai, nik uste gure artean ere komentatu dugula lau egun hauetan oso irudi indartsuak egon direla. Hemendikan txatean Gorkak galdetzen du ea zein den zure izan duzun emoziorik handiena edo emoziorik nabarmenena edo gehien errepikatu dena. Nik uste dut emozioa dela hori, kontentzioarena, leheno esan dudara, nire buruari korapillo, osea, nire gorputza uzkurtzea negargura aguantatzeko. Bai, momentuz hori da gehien gertatu, poza edo emozioan noski, baina agian gehien hiltatuta gelditzen zaidana da, hori, iristen aizenean puntu batera, non nire buruari asko ez dutzen hori natzaion negarrez egiteko. Ez dira zer gertatzen eta iritsiko daguna negarrengo dudala, beti iristen da malkoen unea. Baina ez dakiteko lako, bai,
Bueno, aipatu beharra dut, nik Iruñeko Aldezarreko irudiak ikustean eskerrak etzegoela 11 telebistako kamera, osea, platoko kamera fokatuta, ze ni negoen, osea, negarrez, literal, osea, aguantatzen hor, kara, kamera aurrean zaude, eta bueno, hemen nire atzo, osea, lehenengo egunetik nik uste dut ikusi zaidala, behin baino gehiagotan unkituta, eta bueno, lehen aipatu duzu, ez nola egoten zareten, atzera aurrera, kotxeekin, furgonetarekin, non geratzen zareten, nik jakin nahi dut, eta jendeak ere, eta gauza bat, jendeak ezakiena, ez olako barneko kontuak, eta iruditzen zait oso garrantzitsua, ez, zuek, bai kazetariek, guri bertan gertatzen dena kontatuz egiten duzuen ekarpen hori eta lan hori, ze bai, 24 orduko zuzeneko emisioa dago, baina hor badaude detaile asko, guri eskapatzen zaizkigunak, ez? Historiak, anekdotak, ezagutzen duzuela norbait eta esaten duzue, ze nolako elkarrizketa duen, eta zuengatik jasotzen dugu, eta era berean ere, furgonetetan dauden petodunek egiten duten lantzarra, ez? Osea, ze pazientzia duten pankartarekin aurrera, atzera, errail batetan jarri, eta orduan nik uste dutela mirestekoa, guztiz eta super eskertuta egotekoa. Baina, klaro, hori ikusten dugu zuzenekoan, ikusten dugu zuek lan egiten duzuen edabideetan, baina ez dugu ikusten zer pasatzen den. Kamera, ez zuzeneko kamera horren atzean, edo zuen mikrofonoetatik. Arkakurro nahi du txismea. Kanpo, bai, ezakit entzuten duzun Xabi ere, esaten du, arkakusok nahi du txismea. Bai. A ber, txismea, bueno, nik esango dizut, pentsatzen badut, zer den, 11ko zuzeneko kameraren atzean gertatzen dena, normalean dela, jende asko, boio bat eginda, bata bestearen gainean eserita, edo elkarri tokia eskatzen, edo jende asko goazelako furgonetan, eta horregatik askotan, normalean goatzekoan joaten gara, baina ibiltzen gara saltoka, eta kazetari taldea handia gara, baina furgoneta dijoan jendearen lantaldea ere handia da, azokon esan duzun bezala, bai biltzen garelako, hori, berezik biltzen direlako lekukoa, erdirak hartzen, nik uste dut ikusten dela, ze estres baia dakaten eta ze tentsio baia daukaten, baina errealitateak ikusten dena superatzen du, osea, barrutik, oraindik estremoagoa iruditzen zain eri. Eta gero txaskarriak, ez dakit, beti egoten dira elkarri egindako txantxak, kazetari eta furgonetero lantaldeen artean, edo, txantxak baino guk izaten ditugu sustoak, gero anekdotetan gelditzen direnak, mun daude kotxearen giltzak, edo kazetariren bat Aragoin agertu dela, eta ez dela bidea jarraitu, eta, baina egia da, momentuan dena korrikak duena ere ez dakit. Harriko eskor bat lurrera bota eta gardara urrikara bat izango balitz bezala, ez dena magnifikatu egiten da, eta gero askotan izaten dira kontu txikiak, ez da, posgiltzan eukanik boltsikoan, edo, horrelako zortzibia gauza gertatu dira. Oraindik oso hasieran gaude, baina adibidez pasaren korrikako oso anekdota polita da, eta guri gustatzen zaigu horatzea gure artean ere, hola bukle batean sartzen garenean, eta guk berez lolekuak lotuta ditugun moduan, bazkaltzeko tokiak ere aekak lotzen ditu guretzako, eta erresten digu pilo bat lana. Eta orduan guk badugu alako itinerario bat zehaztua, ez? Kigu urrengo gunean non bazkalu barrugun, jatetxe hontan edo bestean. Ez da gutxi. Eta pasaren urtean, erokeri honetan ez dela gutxi. Ez, superrentolatua dago dena. Baina, gero gira da, guri aztu egiten zaigula. Zein egun den, non gauden, gure egutegiak aldatu egiten dira, ez? Ja gaude
lehenengo, bigarren, hirugarren edo laugarren egunean, ez gaude martxoaren 22an. Orduan, gertatu zitzaigun, joan ginela toki batera, bazkaldu genuela, harretu genuen lanean, gaua pasa genuen, urrengo egunean hasi ginen goitzen, eta gure kuadernoan begiratu genuenean, non bazkaldu behar genuen, konturatu ginen, bezperan bazkaldutako tokia zela. Eta zen, eta bertakoak ez ziguten estresen, osea, joan ginen egun balde nago, bazkaltzen hemen ziguten berdin, eta jarraitu genuen aurrera normal, eta horrengo egunean, horribilera itzuli ginen, karrotxatuta, ezakit, horrelako gauza pilo bat gertatzen dira, ezakit, pilo bat. Aurtengo potolona igual kazetari batzuk aragoen agertu direla. Bueno, hemendikan esatea ikusten entzuten ari gaituzten guztiei, zuen furgoa dela lehenengoa iristen dena, bigarrena ja dela korrikarekin batera hor mikroarekin animatzen daudenak eta peto moreak dauzkatenak, eta beraz, lehenengo furgonetan zoaztenei ere agurtzeko. Eta txalotzeko. Bai. Batzutan aurrean dijoa eta beste batzuetan atzean, Vale. Justo korrikaren amaieran DJ Bullen autokarabaren aurretik. Normalan hori izaten da gure tokiare, bai. Eta askotan orduan ibiltzen gara, atzekoan egoten gara, korrika egiten dugu, gora egotzen gara, bideotxo batzuk atera, eta berriz atzera egin, eta hola, gure sprintak egiten tarteka zuzenekoan ikusten da peto hori dun batzuk ari direla. Korrika eta kaixo itxaron, nigo barnez esaten, horiek gara, gu alduguna egiten, kazetariak gara, baina trail edo kirolariak, ez. Xabik, uste dut galdera batzuela? A ber, bota? Xabi? Bai, ikusiet, Gorkak Twitcheko txatean galdetu dula ea ligatzen den. Bai, eske txatean Gorkak ere beste galdera bat bota du, eta izan da ea ligatzen den. Ea ligatzen den. Nik ez dut ikusi, baina diote duela urte batzuk, beste korrika, jende zaharragoak ligatu izan duela, bai. Kazetarien artean ere bai, edabideen artean. Ojo! Baina, horretziko dugu. Horretziko dugu, eta utziko dizugu ja joaten, ze Riezutik ari zalara bidean, geroz eta gertuago dago Lizarratik korrika, eta uste dut ja bertan berriz batuko zaretela, edo nolabaiteko jarraipena egingo diozuela. Hemendikan, mila esker, ona sartzagatik eta pixka bat partekatzagatik guk bizi ez dugun errealitate hori, eta hemendikan eman besarkada handi bat bertan zaudeten kazetari eta langile guztiei, eta horixe, mila esker eta animo pila bat. Zuen partez ere bai, edo zuen partetik eskerrik asko, gure lanari eta bereziki aekaren lanari eta korrikari hau etxeamatagatik. Oso gustora naiz, beraz, nahi ez duten arte. Ale, agur! Aio! Bueno, equipo, ya está. Barkatu, Xabi. Lehenengo aldia da, erabiltzen dudala kamera virtuala eta ez dut kontrolatzen. Lasai, ez, besterik gabe, haren nintzen zuzenekoa entzuten, garaziri entzuteko, eta orduan entzuten unera hotxa handik 5 segundotara, eta izan da pixkaldi. Baina, listo. Ez da nio, begiratu beharko da bihar nondik pasatzen den orduan. Bueno, ligatzeko plana. Ez diote esan! Bihar ordu bat erditan, nia ateratzea oso moñoina korrika egiten. Ze ekipo, ez bazarete enteratu? Hemen, arkakuso, zer esango dizuet? Korrika egingo dudala. Horrela. Eskerrak posteun... Ekin ta ekin ere txatean dagoela? Hombre, kamera virtuala herriaren etxaia, totalmente. Xabi joku topiako esataria, eske Xabi egia da, hemen agian ez zaituzte ezagutzen, baina lehen esan dugun bezala, espero dut baietz batzuk bai, baina karo,
nik ezagutu zintuen Trikuxabi bezala, bideojokotan, magoa Bai. ere bada, Doraemon bezala, Bai, egia da hori. eta majoa ere bada. Hori aipatu behar dut. Bueno, hementxe daukagu ere gure artean lekuko eramaile bat. Lomizia, Gabon Lomizia. Kaixo Lomizia. Eta bueno, errastik esaten dizu, ez dakit Trikuxabi edo pubgitar den. Ui, ba! Eta kaixo TikToken zabiltzateno, kaixo. Bueno, a ber, jarriko... Esan, besterik gabe ez dela nire gitarra, nire bikotekidearena dela. Laguntze badut dudak argitzen. Jarriko dutea uzten didan korrikaren ibilbidea. Hemen. Zuekin partekatzeko ezakitze ba ez didan hartzen. TikToken zaudetenak. Ze, klaro, badakizue, eta ez badakizue, pues orain badakizue, TikTokek ez didala uzten partekatzen, nola esango genuke. Ez dituzten partekatzen zuzeneko irudiak. Orduan da un poco truño. Da, pixka truño ez da gure horpegia guakarrik ikusaitezke. Hori da. Hemen, uste lortu dala, ibilbidea, non zaude? Jo, hemen, ibilbidea. Aplicar, behitu, orain. Elegante. Vale, orduan, esaten genuena, bazara, bideojokuetan aritua eta aditua, bazara Doraemon bezala, magoa, Doraemon ez dakit magoa den, baina magoa bada. Eta... Hemen, begira, jarriko nire partetik hemen, eta spama egingo baldin bada hemen, eta hitz egingo baldin bada, egingo dut, erabili purpurinikiak publia sartzeko. Bintzat, hortarako balio ez dala. Purpurinikiak norbaitari baldin bada ikusten Twitchezen plataforma batean, da Iruñeren perfilean dauden puntuak erabili daitezkenak gauz ezberdinetarako, eta niri buruz hitz egingo baldin bada Iruñek, behintzat, eraizain gaizki sentitzen, gastatzen baitut purpuriniki horiek. Nola dakizu jolasten, Ai, ama. Bai, momentu honetan ere eduki sorkuntza dago pixkator, ez? Jokutopian podcastean, bideojokoak, eta gero TikTok eta Instagramerako egite ditut bideoak, bai bideojokoei buruz, eta bai kartekin, magiako kartekin. Ez ditut trukoak igotzen, baina bai, kartekin aritzen naiz. Eta no... Euskal, baraja xeleberak erakusten. Eta nola dute izena zure sare sozialek? Todo guztetan ez Trikuxabi. Ez dakan misterio hondirik. Trikuxabi eta... Leno sare guztitan nengon, junaiz pixkanak akentzen, ja nago Facebooken, ja nago Twitterren, geratzen naiz Instagramen eta TikToken nola sare nagusietan, eta gero noski Fedibertxan, mastodon.eusen. Begira, geroz eta gehiago gara, Gabon, Igone... Kaixo! Gabon Lomizia, bueno, Asierrek dio, nere bi dinosaurio gustokoenak. Uste dut badugula urrengo festarako mozorroa. Hartu behar ditugu dinosaurio hietakoak eta... Erraldo hietakoak puzgarri. Eta horrela bai izango dela Tomorrowland. Baina, bueno, Xabi. Eske nik uste gutxi gerala pixkat geratze geranak eduki luzeagoan eta totalmente. Maiten duta, ez? Totalmente. Orain dena dela 20 segunduko gauzak. Bai. Bueno, lehen komentatu dut. Egon naizela Hamaika telebistan eta, claro, bazeukan atzerapena 30 minutukoa, orain momentu honetan badagoela Arizalara heltzear, dauka kasi 25 minutuko atzerapena, osea ez da berreskuratu azkeneko 20 minututan, ez da berreskuratu. Zer esan behar nizun? Nik espero dut Hamaika telebistak eukitzea
Zera, pelikula batzuk egiten den bezala, ez? Director's Cut bat, nun ikusten den zu nola emozionatzen zeran Iruñe Ostras! korrika pasatzen ikusten, hori izango zen mundiala. Ez dut pentsatu, baina eske literal Zure irudiak euki badazkate. negar egin dut. Agian ez dituzte jarri, baina... Ja. Bueno, baina zer pasatu da? Ni Baraingoa naiz, baina jadara matzat 3 urte Donibanen bizitzen. Ere da nire amonaren etxean, orduan niretzako ere izan da, nik esaten nuen nire herria zela Barainain eta nire auzoa zela Donibane. Orduan, pasatu da nire etxe azpitik, eta ez ditut ikusi irudiak, ze klaro, zijoan atzeratuta, eta justo, nola da, moztu behar genuen hor zuzenekoa, orduan ez naiz autoespoilereatu, orduan nahi dut zurekin batera ikusi nola igotzen diren Donibanera eta Donibaneko kilometroak. Badago kilometro oso berezi bat Martinaz Pelikuetan, uste dutela Martinaz Pelikuetan, edo Sanduzelaira geisten, dela kilometro feminista. Orduan ikusiko dugu orain. TikToken zaudetenak ezin dugu, beste behin errepikatuko dut, ezin dugu zuzeneko emisioa eman. Orduan egingo duguna da, etorri zaitezkete YouTubera, TikTokera, Twitchera, TikTokera, ez. Orduan, bagoaz, bale? Badaude Arrotxapean, eta Biurdana institutua da nolabait Donibane, Sanduzelai, bertara ere datoz Irurtzungo ikasleak, osea, bada, zentro handia. Biurdana nere! Eta, akaso nire ikasle hoiak daude? Ez dut ikusi, Orain bai, paliteke emozionatzea, Donibanera heltzean. Amaika telebistan ikusi ez deguna. Karo, hau ez da eman. Abildua Arkakusoren kanaletan. Para besoak Biurdanako ikasleak! Ez dago audiorik ez dakit nahi egin dezun. Suposatu nahi Ez zuk ez duzu jasotzen audio. Ai, nik ez etentzuten, klaro, barkatu. Klaro. Animo bihar, Kantatu ezak ez du gainetik nik jakiteko. Bai, jarri diete, esan diete, zarete batxiergokoak, eta esan diete, animo bihar. Biurdanako ikasleak! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Eta badago pankarta, hori ikusten duzu. Eta orain jarri dute abesti bat korrikarena niri ez zaidala batera gustatzen. Ekin eta ekinek dio nire tutorial bat dago ondo egiteko, baina, a ber. Gastatu purpurinikiak spama egin nahi bat, Hori, purpurinikiak gastatu. Eta gero broma. Esan mesedez nola egin. Ni naizela bip. Bueno, eta hau, hemendikan hasiko dira igotzen, berez Biurdana dago hortikan zuzen jarraituta. Eta orain da kriston aldapa. Eta joaten dira lasai nik esaten dut gustatuko litzaiake egotea denbora luzez korrika egiten. Osea, bakarrik, nire ez zait bat ere gustatzen korrika egitea. Baina korrika egitea, bai. Jarriko dugu erronka hemendik 2 urte barrurako? Venga, zein. Ni speaker. Ni animatzaile, venga. Osea, imaginatu hor, ni. Venga, Biurdana! Aupa, gora Iruña! Eta gero bat batean, gora Iruñe! Baina ezin ez zuri buruz hitz egin, joe. Baina, haiek ezakite. Animatzaile arrar ba. Haiek ezakite. Ekitaekin ekaletzen du ea abestean bigarren korrikakoa. Pues agian izango zen orain jarri dute zure talde gogokoenarena dela Zetak.
Txatean, hemendikan- Publikoan ez dakit esan dezakedan haterra naizela, Batetik 10-era zenbateko nota ematen diozue aurtengo abestiari. Uf, esango dut, korrikako abesti bezala, nik uste dut animatorianak eta goia, la korritea eta... Hemen TikToken diote, 2, 10, Puntxo hori, ez dakit nola esan. 11, Biurdanako ikasleak, sasoiko. Ba, eski sartu nahi zuzeneko batean, haterra izatea korrikako kantarena, osea... Asierrek dio, esan zein den zure portala postabidez opariak bidaltzeko. Ez niri bakarrik aurrez aurre zure kasuak. Eta esaten du, YouTubeko txatekoak pixkat marge gaude. Ba, egia da baiet, nik uste dut badaudela, batzuk daudela rollo boier, animatu, osea, gemel kontu bat baino ez duzue behar. Eta arpidetzea, obviamente. 11 telebistan Egia esango dut, ikoreka dakat karrizketa. Twitcheko txate irekita besteak ez. Sindikatuetako kide guztiak. Eta begira, orain Euskal Gehiengo sindikalak hartu du, hau da, Labek, Elak, Esteilas, eta N? Ez, suposatzen dut? Haze jendetza, ze polita, ze unkigarria. Kantuarekin korrika. Esan bai. Oso polita da bestia. Gehiengo sindikalak baldaude. Nik esan behar dut, zenbat eta gehiago entzun, Baldangora alde burro. orduan eta gehiago gustatzen zait. Bueno, Asier, hemendikan, Eginek insistitzen du spamarekin eta esaten du YouTubekoak ez marginatzeko tutorial bat ere badagoela. Orduan, agian Iruñe egin barrazuna da eginen tutorialak ikusi. hori da. Baina, bueno, ella voltatu zaigu Twitchera... Twitchera etorri nez YouTubeen superbaztertuta sentitu nintzelak. Baina, bueno, ez itzali YouTubeko emisioa, Bueno, hau da kriston aldapa, Osea, benetan esaten dizut, kriston aldapa. Egingo dut pixkat, eski ja aurreratzen dut pila. Aurreratuko dut pixka bat. Alak, jala liau. Ai. Dejo. Egingo dut, begira, egingo dut hau. Begira ez ezkar egiten dute. Tipitapa, kurrika. Tipitapa, kurrika. Tipitapa. Euskal zaletasunaren indarra, Errex maltzurra. Bueno, Twitchen falta zitzaiguna gertatu. Ja ez naiz gogoratzen, zergatik jarri nuen hori. Eta orain iritsi dira Donibanera. Begira, eski zenbat jende dagoen hor itxaroten, emozionatuta, unkituta batuko direla. Gabon xitalko. Tal. Tipitapa. A ber, TikTokeko txatean nola egiten duzu, Tipitapa. Tipitapa. Eta bagoaz aurrera. Iruñan ere. Euskararen alde, Iruñan ere, Euskararen alde. Neure kuadrillako bat onda lekukogaz gaur Iruñerritik bueltan, bai, non? Eta bermeotar batek ez du eraman, baina kasi. Roberto. A ber, nik nahi dut ikusi, ara, klaro, eta hemen zen fastidiatzen zena seinalea. Ez, bai. A ber, egingo ditugu aurreratzea zen, nahi dut ikusi auzokoak. Venga, tipitapa. Ah, begira! Nire logusua! Claro, es que korrikara gerturatzea erreskutxoa, gero gian Twitcheko kanal baten azartzea. Tipitapa, begira, ze azkar egiten duten. Claro, nik ez dut abestia entzuten, baina suposatzen dut erumena izango dela, hau ikusleen. Bai, egiten du.
A ber, oraintxe bertan, galdu da emisiaz, klaro, jende guztia dago emozionatua partekatzen, eta Xabi, egin magia eta enkuadreatu ondo iruñeren streaminga. Errax nik magia egiten dut mirariak ez. Uste dut behar dula, ekinta eginen tutoriala bat gauzak enkuadratzeko. Baina, dagoneko ongi... Bai ez, beste gabe dakagu tamaina diferentea ez, teneria da luzeagoa bezala. Bai. Eta zure kamera da karratu xiagoa. Eta Bueno. zinezkoa tan hori ondo enkuadratzea. Gara, euskara gara, bagara. Ja hartu dute aldezarrekoak, Donibanekoak ze badaude hor. Baina hori bai, Donibanen eske badago zonalde bat, konexiorik ez dagoela eta hemen argi dagoela, mesedez jarri baliabideak. A ber orain. Sortu, orain sortuk. Ez dakigu den Donibaneko sortu edo sortu Euskal Herria. Edo Nafarrokoa edo Iruñeko. Badoa erritmo onera, hemen. Eta orain zenbateko atzerapena esan duzu dagola? Orain, 30 minutu! Azkeneko abartzuzan sartzen 30 minutukoa. 30 minutu pasata. Gau, gar, arrax, daga, asa, grazasa. Ui, ama! Zakara gama arraza. Bagara, hartxada da sartakak. Eta asa garrantzatxa, eta agana sansar, aganda dara amakama aska pankartan. TikTokekoak flipatu berdute. Eneko ja hori zamarrun, hemen Twitcheko txatean ez dagonak, oraintxe bertan, flipatu du. Baina errax erabiltzailea dagoela pixka, saltxa pixka bat ematen, ez zuzenekoari. Daga dana salda. Vokal bakarrarekin hitz egiteko. Hori arkakusori bakarrik aplikatzen da, ez? Nik Azda txantxa, akantakanak, badala dazkadala, tataralak. Baliabideak badaude ez, gero erabiltzen ditugun edo ez, ja gure erantzun. Ba, asamar dat, akantakana, Instagraman larta da dala, baina azan kadrata. Osa, ezen kuadratua. Orduan, horretarako nuela egiten. Non dago, ari da, abartzuzara iristen momentu honetan, abartzuzan, ari gara ikusten Donibanekoa. Nik ez dut ikusi eta nahi dut ikusi. Abartzuzan sartu da bentxe, ez? A ber, egingo dugu aldaketa, momentu bat. Bai. Abartzuzako herria, zuzenean. Ze, piko izan da. Korrikarri oso ondo dago geografia pixkatik azteko, ez? Hombre, gero? Izen pila bat ikasi ditzak. Gero nola da joku hori maparena? GeoGuessr. GeoGuessr Euskal Herria egin barko lukete. GeoGuessr Euskal Herria eta punto. Oie, triku, Xabi. Quien sabe, non korrika egingo duzuzuk? Bihar, zen. Grazia egin dit, erraxek purpurinikia ditu diela 3 pesetak. Eharra, nik uste tobea purpurinikia baina. Purpurinikiak, obviamente. Magia! Baina, bueno, bueltatuko gara, utziko ditugu... A ber, itxen. Itzela da zenbat jende dagoen, Eta zenbat jende batzen den. Direla gaueko 9:00. Bihar astelena da. Apa mutilak! Bueno, eta neskak eta guztiak. Javi. Ongi etorri.
Abartzuzan gaude. Be batez. Eta dauka, bueno. 3 minutu aurreratu dituzte. 3 pesetarik eatzen. Oh. Batek daki nola ditzen den abesti hau, eski da supermartxosoa. Da horrelako udako zuri gustatuko zaizun horietakoa. Nik uste dut dela ETS detena, azkenekoa. Mundu ezak gustatuko zaiten, Bueno, pasatuko gara. Gaur etorri naiz euskal musika taldeen haterra izatera. Eta guazen jarraitzera Don Ibanen. You can cry on my shoulder. Banila sarten nao. Zetak da edo ETS. Nik esango nuke ETS. Zer moduz, Javi, zu korrika egin duzu? A ber, egingo dugu azkar, egin behar duzu horrela, eta egingo duzu azkarrago joatea, korrika. Venga. Magia. Bai. Undigala. Eta kamara trukori gabe, Ja, sobre hau, eta ez den ez ematen ere, ari naizela hemen. Konpintxeri gabe, kamara trukori gabe. Ez du, mago famatu guztiek ezin dute hori esan, A ber, ni nahi dut ikusi emakumeena. Eta ese konkista, asmatu eta ez zaitez taldea gustatzen. Ametik ondino ez da pasa. Ni mundakan agota, noiz pasatzen da, Javi. Mundakatik. Eta gainontzekoen herrietatik. Baina, duerean erauzotik noiz pasatzen da. Eta ese konkista, na. Oie, amatxo maitia, oso gaizki, Don Ibanen konexioak ez du funtzionatzen. Pues Bizkaian izan da pasatuko da edo larun batean, nik uste dut akaso larun batean, Donostitik martxoak 25 goizez. Ai, hauek dira naitasunakoak eta Don Ibanekoak. Hemen itxoin, ja. Ui. Que no quiero, ez dut ala mosketarik sortu nahi. Begira, badago Dani. Hor. Destacar este recorte. Norbaitek erabili du hori, noiz bai, YouTubeen. Se badaude gauzak. Ui, hemen ari zaizu txatean iraultza sortzen. A ver. Okerrena da ez dala ezer kobratuko. Klase langilea ari zaizu. Joe, hainbeste gustatuko lokalitzain tiruan, ikusten dut ez den zatekela hemen egongo. A ver, Don Ibaneko... Orain dator berez. Arkakuso ere euskararen alde... Aizu, zirriborro, pasatzen alda arroitzetik. Pues ojalá, oraindik falta zait asko, hipoteka eskatu alizateko. Osea, diot aurreztea izatea. Ai, emozionatzen ari naiz. Que guai. Ekintaekinek esaten dizu Twitter begiratzen. Eta aki gertatzen ari den. Taka Twitter, ni kendu nuen guzti Twitter, horratu nuen. Euskal zien dut begiratu. Momentazo mitikoan Twitterren kontua borratzeko dei hortan. Errak galdetzen du, zure egin dizun bizuma, nire horrendik ez zait iritsi. Iritsiko zaizuela, hau beti doa... Vale. 3 hilabeteko atzerapenarekin. Ah, begira! Egin diezaiokegu... Nire leguzina? Bizuma eskatu.
Nire lehengusina eta Maialen nire laguna. Jode, pues, bi hoiek egon dira. Egon ziren, duela 2 egun kilometro batean hartutakoa. Atzo egon ziren, askekoan egon ziren, eramaten Errigorako kilometroan. Nola ditzen da alkatxofa euskeraz? Orburutxo eta Zainzurine eramaten direla Errigorako pertsonaiak. Erun ezagutzen hori. Ostra. Mundiala. Ekin da ekin. Zer gehiago gertatzen, mesedez? Twitterretak Gero erakutsiko dizuet. Orain, gozatu behar dugu. Donibaneko auzokideekin. Eta hor txikitxoak, eske... A ber, municipal hori ze dago, erotua? Bale, sartzen zela eskina batetik eta orain aterako da. Uiene. Eske badaude leku batzuk furgonetarekin ezin daitezkela. A ber, non dago. Eta begira, hori argazki ateratzen zen nire izeba. Zereko hau ez da korrikari buruz, da Iruñeren familia osoa ezagutzen. Bai, eta hor dagoen nire langusua. Donibane, txa. Egingo dugu, nola da zuaitz genealogikoa. Ekin da, ekin. Korrika! Tipitapa. Ekitak inoen txiko zen zure txioa eta mundiala. Baina efektibamente spam deskargatua, Gero emango diogu erantzuna Joseba Permatxi zuzenean. GIF batekin eplan. Bai, jauna. Bai. Euskararen alde! Donibanen ere! Euskararen alde! Erraksek dio gaur Twitchen zuzenean Iruñeren zuaitz genealogikoa. Hartuko eta arbel bat eta fumara egiten, hemen lengusua, hemen izeba... Y nola zen Sheldon eta... esto con banderas, diversión con banderas. Diversión con banderas, bai. Fun with flags. Ai, Begira, hortxe da Iratita Maiale, gora neskak! Begira entzun da hau, egin du horrela nire legusiak. ¿Ves? Es que es emocionante izan behar duen zure auztoan, zure herrian eramatea. Egia esan bai. Txalo berezi bat, bai, txatean, txalo bereziak nahi ditugu. Txalo bereziak. TikToken jendea sartuko da en plan. Tipa hau. Bueno. Azkenean... Ezintzea sare guztean liberan egon, Bai, egon naiteke. Kontua da nola. Pues ez didate uste niri TikTok mazkin dizkit nire goa. Ja, hor badago zerbait, niri ere agertza dizkit. Begira, kilometro feminista! Eta, claro, nire lagusia, pues ez da... Kendu ze, bada mugimendu feministakoa. Zenbat jende, que guai!
Zenbat emakume. Neskak! Iritsi da kilometro morea! Ongetorriak feminista korrikara! Jimmy Jama, Jimmy Ze Jama! polita. Jimmy Jama, Jimmy Jama! Eskurik esku elkarri Esan behar dut, errak etorri dela zuzenekora eskopeta kargatuta. Ez du, aukerarik edaten ematen hemen. Bueno, ya está. Ya está. Ikusiko egun dagoen, hor beharinerako Lizarra bidean. bidean, oraindik. Lizarrara berez iritsi behar du Ertzek eta 25etan. Bai, pues, iritsiko da 10etan. Jeitsi dute 26 minutura. Ba, berez, 9 eta 18etan iritsi behar baldin mazan, 10 amarrak laurden gutxitan iritsiko da, Lizarrara. Bai, baina, bueno. Eta gu ere hemen bukatzen joango gara, jarriko dut musika. Esan, ze abesti nahi duzu jartzea, zein da zure korrikako abesti gustokoena? Ui! Ez dakit esaten horrela, Egia esan naiz oso, bagit nahiko basikoa dela, baina KORRIKA, nik uste dut ondo dagoela giroa animatzeko eta pixkat eskatzen dena ez, korrika garaian. Txispun korrika, ez daukat jarrikta. Txispun. Txispun. Txispun korrika. Venga. Guazen denok korrikara. Kau, zuk ez duzu aditzen. Ez nik ez zuten, baina bueno. Korrika! Imaginatu dezaket. Ba, hemen utziko dugu ekipo, osea, plazerra izan da. Mila esker hemen pasatzagatik. TikTokekoak plazer bat. Mendikan pasatu zaretenak eta guantatu duzuena. Bihar arte, bihar, 7:00. Eta orain, geratzen garela hemen lagun artean TikTokeko hauek, gazte hauek ja joan zaizkigula. Zure jarritzaileen arteko gerra sortuko duzu. Gure, gogoratu naizela dinosaurio bat, erraksek esan duela. Ba, bakizu peme hori diala bi ume uretan elkar konektotzen ari direla bestela eta ezakitela nor salbatu. Baina dira TikTok eta Twitch, eta gero behian ondoratuta dagoena da YouTube, ze hor argi geratu da abandonatua daudela, Literal. Esan dugu gauza bat, ez dugu egin. Eta da, Joseba Permatxi erantzutea. Eta erantzutengo diogo oraintxe bat. Nola bilatu dezaket gif bat? Como Bat plan? ados. Como? Agri. Agri. Txotxali agri. Hor da, lehendabiziko... What she said. Hori gustatu zait. A ver... Edo hau, yes. A ver, agri bakarrikekin ea zera agertzen den. Jarri gifak euskaraz. A ver... Jode, gainera deskargatu beharko dut. Euskal gifak. Teknopata. Teknopata dela, hoxe. Zen, Bai, hemen badau, arkakusok badauka bat. Gutxienez. Begira. Ekita eginek esaten du ez. Zagin, nik ez Euskal gifen unibertso, fedibertsoa ez ezagutzen, así que... Jarri dezakegu hau. Twitterren bilatzeko zuzenean gifak euskara. Egin dezakegu hau. A ber, kargatzen den. Horra zehartu daiteke nor. Aiora probatxoa. A ber, Twitterren. Gifak euskara. Gifak euskara, zuzenean. Ez. Bueno. Ez, erantzuten ari zanean, gifen bilatzailean idazteko gifak euskara.
Ez dakit banik hau oso euskalduna dan, Ja. Eta euskaraz? Ez. Opa! Elkarrekin lehiatzen ikusne gaituzte, hori euskeraz da, eta hortik aurrera ja. Euskaraz bizi gara. Kafea behar dut. Zoragarria zara. Hau poza. Zetongo, bueno, urrengora arte ondo jarraitu. Aio, Maili! Bihar topera, A ver. Agur. Agri, guazen al agri. Bueno, what she said, da bat. Bida, ardia horrela egiten ondo dago, Ez, da como... Hau, señora hau izan behar du. En plan, como esaten dizu señora honek. Ez, jarriko dut... Hau. Euskal Herria... Euskal Herria... Entzun... Euskal Herria entzun... Ez dakitzen esan. Atxaletan, zuzeneko Euskaldun! Bueno, ni ere bani joan mak ez ditela mugikorra gehiago edo entzuzten biziko zara. Ba, horrela utziko dugu. Ze, erraksek ez digu esaten zer idatzi. Claro. Erraxi Perro Sánchez kendu dio Ja, Twitch. Adin txikikoa izateagatik zer gertatzen den. En fin, bueno, kuadrilla. Adin txikiko dinosaurioa. Euskal Herria entzun, Twitch Euskaldun, Euskal Herria entzun, sareak Euskaldun. Hala, ekipo, ongilo egin. Bihar daukagu egun oso garrantzitsua. 7:00 daukagu zuzenekoa, egongo dira Ane Urresti eta Ian Ruiz gaur Triku Xabi egon den bezala. Eduki sortzaileak. Hori da. Eta hori, Dago gauza bat. baina lehenago, ordu bat erditan jarri behar duzue. Zuzenekoa, bueno, ordu batak eta 28-tan jarri behar duzue korrikaren zuzenekoa, ikusteko arkakusito, korrika egiten. Eta egiten. Lekuko hartu eta IS-ean aterako da. Norbaitek entzen dion arte. Imaginatzen. En fin, zer esan bertzen? Agurtzeko zuzenekoa badagoela esaldi bat, beti esan nahi izan dutena. Eta da, agur sexy kuadrilla. Venga, pues zuk esango duzu hori? Bai. Eta nik sartuko dut zuzenean korrikako introa, eta ja, bukatuko da hau. Ba bihar, ordu bat erditan, korrikako zuzenekoan ikusiko dezu Iruñe, eta gero, 7:00 zuzenekoa eduki sortzaile gehiagorekin, así que, bihar arte sexy kuadrilla. Atajatzetik Agur. Bilbora.